Lanbide heziketarako berrikuntza zentroak Errenterian du egoitza nagusia. Berrikuntza proiektuak garatzea dute helburu hemen, eta asmo horrekin, traineru bat eraiki dute ikasturtean zehar. Iazko udazkenean abiatu zen egitasmoa, eta une honetan fabrikazioaren azken fasean daude. Diseinu berria izango duen karbono zuntzezko traineru bat izango da prozesuaren emaitza. Gure helburua ez da produktu bat egitea, baizik eta ezagutza bat eukitzea, bai? Orduan irakasleek beraiek bertan ezagutza bat hartu eta hori proiektu bidez egiten dugu. Orduan, kasu honetan genera maila 3 urte karbono zuntzaren inguruan ikasketak egiten, ikusten pixka bat ze prozesu desberdinak erabiltzen diren karbono zuntzezko piezak fabrikatzeko, eta beti pieza txikitan, plantxetan eta horrela. Orduan esan genuen, ba, goazen orain produktu erreal batetan haundian froga bat egitea, eta aplikatzea orain arte ikasitakoa pieza haundi batetan. Teknologiarik aurreratuenaz ekipatuta egongo den azken belaunaldiko untzi baten diseinu eta fabrikazioa izan da ikasketa prozesua bideratu duen egitasmoa. Eta lanbide heziketako irakasle, enpresa eta unibertsitate ezberdinen parte hartzea izan du. Alderantzizko ingeniaritza izan da egitasmoaren oinarria. Lehen urratsa beraz, merkatuko traineruak aztertzea izan zen, eta horretarako, hainbat traineru eskaneatu ziren. Ondoren, prototipoak fabrikatu ziren eskalan. Fase honetan, besteak beste, Usurbilgo Lanbide Heziketa Zentroak parte hartu zuen. Hemen, traineruen poliuretanozko prototipoak mekanizatu zituzten. Irudimenaren eta ezagutzaren kombinazioa nahita ezkoa izan zen lan aurrera eraman ahal izateko. Ikastetxeko mekanizaziorako makina txikiegia baitzen. Arazoa badeu, ba, gure makinetan 2 metroko blokei ezin da gabitu, eta orduan hiru zatitan egin beharko da. Orduan, aurrena eren bat moztu dugu blokeoi, eren bat egin dugu, eta oan bi este bi eren ba, egiten egia. Lan hau nola atakatu, pentsatu behar dugu aurretikan, ba, zer remintakin, da zer baldintzakin. Bueno, ikusiz, prestaketa hortan, zer remintakin jokatzeko aukera dakan, ba, neurriz, luzerak eta bar, eta bueno, hoi dana kontuan hartuta ja ordenadorean esaitzegea, eta geometria horrekin lantzen aztegea. Eta gero, landu behar dugu, noski, ba, aber, ze estrategia egingo dugu, ba, azkenean irudi horta aleitzeko, zuzenean, kolpe batean ezin dugu aleitu, aurren aurraketa handi bat egingo dugu, desbaste bat esate dugu, gehi azkenean kopiatu bat edo bueno, forma hori txukuntzeko edo fintzeko. Prototipoek beira zuntzezko traineru txikiak egiteko balio izan zuten. Izan ere, traineru berriaren diseinu proposamena gaur egun lehiatzen diren traineruekin alderatu zen, eta horretarako guztiak beira zuntzean fabrikatu ziren. Hasi ginen helburu txiki batekin, baino egin duguna da ikasketa prozesu oso bat. Diseinua aztertu, froga batzuk egin diseinu hori hobetzeko, eta gero fabrikatu, eta validatu. Jon Lasa itsas ingeniariaren diseinua izango du traineru berriak. Bere proposamenaren ezaugarriak gaur egungo traineruenekin alderatzeko Southamptoneko unibertsitatean azterketa hidrodinamikoak egin zituzten. Proposatu zen traineru horiek pixkat berkoliak gela analizatu, produktu mejoratu bat ateratzeko. Orduan, Southamptonea joan ginen ja gure propostakin, eta ikusi genitun ba, traineru bakoitzan karakteristikak, kondizio desberdinetan, eta analizatu genitun pixkat bakoitzan bentajak eta desbentajak. Eta hortik atera da azkenengo diseinu definitibo bat. Traineru batzuk itsaso barean lehiatzeko dira egokiak. Beste batzuk ordea itsaso zakarrean erakusten dute ahalmena. Ziabogak ere ez dituzte denek berdin hartzen. Tripulazio eta patroiaren trebetasuna funtsezkoak dira. Baina ontziaren diseinuak ere badu zeresanik.
Baldintza horiek guztiak aztertu ziren Southamptoneko Unibertsitateko hidrodinamika tangan. Emaitza prometedorek xamarrak aterazian. Gaur eguneko trainerun resistentzia gutxitu zen. Osea, gure proposta azkarro zala demostratu zen. Kondizio batzutan gutxillo, bestetan gehiago, baino potentziala ordo. Bai, gustu dator eginean handik. Resistentzia gutxitu da bai itxasoko kondiziotan eta bai ziabogetan. Hidrodinamika tangan lortutako emaitzak aintzat hartuz, Jon Lasa itxas ingeniariak traineru berriaren behin betiko diseinua proposatu zuen. Hortxe abiatu zen karbonozuntzezko traineruaren eraikuntza fasea. Gipuzkoako lanbide heziketako hiru zentrotako irakasleek eta zenbait ikasleek parte hartu dute fabrikazio prozesuan. Irakasle horien ardura izango da, ikasitakoa beste irakasle batzuekin partekatzea. Material didaktikoa sortuko dute eta beste irakaslei trebakuntza eskainiko diete, karbonozuntzaren fabrikazioa lanbide heziketako ikasgeletara irits dadin. Traineruaren fabrikazio prozesuan hiru aldi ezberdindu daitezke. Lehenik eta behin, modeloa egin behar da, lan hori egurrean egin zen. Estifunekin egin genuen traineru osoaren modeloa, hor mekanizatu zen 12 metroko modelo bat egurrean erabili egiten ari garena orain moldea egiteko. Egurrezko modeloa oinarri hartuta, traineruaren moldea egin zuten beira zuntzez. Irungo Poliester Gabiria enpresa lankide izan zuten horretarako. Beira zuntzez egindako molde hau, karbono zuntzez egindako traineruaren moldea izango da. Udazkenerako bukatuta egongo da trainerua, eta arraun klubek emaitzaz baliatzeko aukera izango dute, besteak beste, formula bateko telemetria traineruan egiteko aukera izango da eta. Mondragon Unibertsitatearen lankidetzak eskaini du aukera hori. Gure proiektuaren objektibo nagusia da traineran dauden variable fisikoak neurtzea gero patroiak erabil ditzazkeen. Hemen egiten duguna gehien bat da arraunlari bakoitzaren indarra neurtu. Arraunlari bakoitzak egiten duen indarra neurtu ahal izateko, toletek barruan sentsoreak izango dituzte. Informazio guztia modu inalanbrikoan bidali eta jasoko da. Eta nahi izan ezkero, informazio hori denbora errealean ikusteko aukera izango da. Horrela, badaki patroiak nola doazten, zein doan azkarrago, zein doan motelago, edo zein egiten duen indar gehiago edo gutxiago. GPS-a ere gehitu diote sistemari, traineruaren unean uneko kokapena eta abiadura ezagutu ahal izateko. Sentsoreen bidez lortutako informazioa erabakiorra izan daiteke erabakiak azkar hartzeko. Pentsatzea hau garrantzitsua den edo ez, da esatea Oriok Donostiko banderan ze emaitza izan zuen, zenbategatik galdu zuen. Segundu bategatik galdu zuen da izan zen ez dakit zenbat minutuko estropa bat, zenet. Hoi ehuneko 0, zerbait da efizientzean. Honekin, ehuneko bat irabazi izan balute, efizientzean, pertsonak leku zaldatu, kriston abantei izango zen. Kriston diferentzia, irabazi ingo zuten. Traineru berria ikasketa prozesu baten bitartekoa baino ez da izan. Hala ere, punta-puntako teknologiarekin eraikitzen ari da, eta udazkenean bukatuta egongo da. Orduan, homologatzeko unea iritsiko da. Izan ere, etorkizuneko estropadetan lehiatzen ikusi ahal izateko, Arraun Federazioak ziurtatu beharko du, arraun araudia betetzen duela.